Istanbulen 2 urte daramatzan Amaia Otaolak modako auzoa erakutsiko digu. Txukur Kuma. Sony Musicentzat lan egiten du eibartarrak diseinatzaile grafiko moduan. Artista turkiarrentzat diskoen azalak diseinatzen diardu gaur egun. Amaia, ze polita den auzo hau. Bai, izan da oso bereziza. Kriston xarmadaka auzuak, pilo bat bigarren eskuko den da dauz. Bai, bereziza da, hemen bizitzeko, pasiatzeko, te bat erateko, ero dana dalakoa. Hemendik bizitzara zu? Ontsen ez, Istanbulera heldu nintzanean, hemen bizi nintzen, eta, hor behian. Eta, kalea ikusi nabanean etxian, zanen, eske hau kriston politza da. Maite mindu zinen, tokiaekin. Bai. Eiz esan da, trafikoa pixka gaixegi batzutan. Ikusi dugu, ez, ja, izketan gauzela, motorrak gora eta bera, kotxeak. Bai, ez da oso lasaia egiz esan da, baina... Noiz heldu zinen? 2018ko neguan. Eta nolakoa izan zen, zelan hartu zintuen Istanbulek? Ondo, esan lehenengo aldizia eltortzen nintzana, 2016an etorri nintzen lehenengo aldiz, bai, 16-17. Eta, lehenengo aldia izan zen, pio bat estimulo, superberezisa, oso ezberdina. Baina gero ja denborakin ohitu itzen zara, konturatzen zara ez garela ezberdinak, zure tokisa aukitzen duzu, zure komunitatea, eta hori bai politxa da. Oin ezberdin bizitzen. Dinozu zure tokia eta zure komunitatea, hemen lagunak badituzulako. Bai, lagunak... Lortu duzulako lagun taldetxoa egitea. Bai. Suertiakin, pio bat katalan dauz, euskaldunak bai, gutxi baina badauz. Eta azkenean aurkitzen duzu euskaldun bat eta azkenean da... Posto egiten zara pila bat, ez? Bai. Kostatu zitzaizun, asko, hemengo bizimodura egitea? Hasieran, ez, nik uste dut hasieran zauzela pixkat emozionauta dana gaitxik, eta superposik. Eta gero ja denbora pasatzen danean, bai ikusten dituzu alde negatiboak. Orain, zaude, momentu horretan. Batez begoin bai. Urruti sentitzen zara, gauza batzuk ezberdina dira, eta... Beti da, egunero erronka bat da, azkenean. Nola dauka izena auzoak? Auzoa ditzen da Txukur Juma. Nola? Txukur Juma. Bai, uste dut izena dela, horko atzian dagoen mezkita gaitxik. Bai. Txukur da zulua, uste dut. Orduan, zulo iluna moduan. Uste dut hori dela, baina... Nola moldatzen zara hizkuntzarekin? Hasieran gaizki. Oso ezberdina da. Daukazu hitz kutxunik edo arreta mandizun esaldirik, ezamolderik? Denda batera zoia, zogeitza erostera adibidez, eta norrela nian dauenean. Bai. Eskerrak emateko moduan, eta esaten zazu, kolai gelzin, eta hori da, que te vaya bien, ero zure lanian sorte ona moduan, eta oso dukau badira zentzu hortan. Bakate holako pio bat esan molde, eta hori bastante erabiltzen dut, eta jendiak pio bat erskertzen dago. Amaia, ona etorri zinen lehenengo aldian, lanean hasi zinen ja edo etorri zinen epe motzerako? Etorri nintzen pixkat probatzera eta bizitzera. Gero hasi nintzen interneten bilatzen zehozer, hasi nintzen inglesa irakasten, unieri zehoz eukitzeko, eta gero ja etorri ziren aukerak eta garo arte lanian. Zeintzuk izan dira, izan dituzun lanak, gaur egungo lan hori lortu arte? Musika arloan. Beti musika arloan? Bai, 2 urte ja, noia enpresa igualean, eta bai. Sony Musicentzat lan egiten duzu gaur egun? Bai. Nolakoa da, Turkian entzuten duten musika? Bastante pop, arabesko, eta rap, bastante, bai. Badauz pop estilo ezberdinak, adinaren arabera bebai, estetika bebai, pixkat ezberdina da. Horran kurioso da. Musikaren munduan bizitzarela eta musikaren munduan lan egiten duzula eta hain justu ere gaudela kale batean non dena dagoen artisten kontuekin beteta eta bigarren eskuko gauzekin beteta, agutzen duzu tokiren bat.
bigarren eskuko diskoak edo musika ikusita eta entzun aldugula, ez dakit, ikutu, zeo zer. Bai, kale hontan, amaieran, badauzlako dena. Erakutsiko didazu, joango gara zerbait ikusiatzen. Bai. Venga. Please don't take him just 'cause you can. You could have your choice of men, but I could never love again. He's the only one for me, Jolene. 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 Amaia, nolakoa izaten da musika azal hoiek josteko edo eraikitzeko prozesu hori? Artistan eta generoan arabera ezberdina da. Adibidez, pop artistak eskatzen dute gauza tradizional hauak, turko hauak, lokal hauak. Zazkenean beraien audientzia bai da oso lokala, ez? Bai. Eta itxeman zuze oso ezberdina, rompedor, entzulea geratzen dira pixkako, zer da. Ze modernoa dan hau, ez? Ez nuen espero horrelako gauza bat. Bai, nahiago dute zehose lokal haua. Zein da gehien gozatzen duzun momentua, zure lanean? Azal bat egitera zen momentu horretan. Planina, inspirazioa bilatzea, adibideak, proposamenak itzia. Eta non bilatzen dituz adibide horiek? Beste artista batzuk, sare sozialetan, dendetan, Pinterest, betikoa. Ez tokitan. Bai, edo zer gauza, argazki bat edakatela mobilan, igual erabiltzen dut fondorako, edo zer gauza. Hartzen baldin badugu Turkiako musika, azal horiek nolakoak dira guk ezagutzen ditugun musika azalekin alderatzen baldin baditugu. Turkiako musika azalen bereizgarritasuna zein da? Bai, oso zaila da, Horrela, genero bezala hartuta. Bai, erantzutia, nik esango neban, askotan erabiltzen dutela, nahi dutela beraien argazkia agertzea, ez, azalian. Da, titulo bat jartzea eta listo. Osa, sin mucha cosa. Baina gustatzen zaie beti pertsonalizatzea. Orokorren esango neban baietz. Bai, oso gutxitan eskatzen da zehose super ezberdina, ero argazkia modu original baten editatzia normalian da, beraien argazkia, tituloa eta garbi. Nire guztako jatan zehose ezberdinagoa itzia, baina askotan itzen dozu eta zitu, baina hau zer da. Nik hau ez do nahi, eta azkenean amaitzen dozu gauza super simple batekin. Eta generoaren arabera ikusten da asko aldatzen dela estiloa? Bai, rap nahi dute zehose ezberdinagoa, más europeo esaten dana, ez, más americano. Zer da europarrago, beraientzat? Bueno, beraientzako nik esango nago erokortzen nabil, Bai. Baina moderno haua, ez, esaten dana. Osa, que no parezca que está hecho en Turquía. Askotan, daneri izan destate, que parezca europeo, tani baina, zer da diseño que parezca rollo europeo. Bai. Yolunuzdan geçmem ben bu boku para versen içmem. Dalgalarım derindir, dalarım vazgeçmem. Gülüşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana sokul, sana aşktan söz edeceğim. Gel güzelim bana gel sen, doğruyu yanlışı bulsun. Ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kur. Amaia, Turkiara etortzen baldin bagara edo Istanbulera etortzen baldin bagara, bai edo bai egin beharreko plana da tea edatea. Bai, hau sin falta. Eta ez baduzu eskatzen be bai, eukiko dozute. Eskaintzen dizutelako eskina guztitan. Bai, hori, ongi etorria emateko betite. Nolakoa da, tea? Igual lehenko aldiz fuertia, irutze jatzu, baina, azukria, jendia botatzen dut azukre, baina niri normala holan, musatze jata. Eta tea, turkiar tea izena dauka? Bai, edo te beltza da. Bai. Beti ateratzen dute gozo txiki batekin, horrelakoa. Bai, alda izan olakoa, ero Turkish Delight moduan ezagutzen dana, eta hau izango zen pasta bat moduan. Baina beti ere azukrearekin, hemen azukrea asko gustatzen zaie. Bai, beti super gozua. Eta ez bakarrik azukrea, baitere horrelako landareak. Bai, hemen dakago albaka landaria, toki honetan saltzen dana supermerkauan, da jartu dute olako tokietan, atmosfera pixka bat. Sortzeko. Bueno, tokatzen zaiguna oraintxe bertan, edo egin beharrekoa da, dastatu. Bai. Zaiatuko gara edo oso bero dago? Bueno, berua dago, baina holan eran behar da. Bale, guazen ba. Ez da topa egiten, tearekin ez dugu topa egin behar.
Beroa dago. Bai, oso. Eta oin honekin hobeto sartuko da. Eta oso goxua bete. Bueno, badakizue, Istanbulera etortzen baldin bazarete, te beltza edo Turkia artea, te Turkiarra esan behar nuen, baina berdin du nola eskatzen duzuen, Turkish tea, horixe da probatu behar duzuena. Barbar devletler kursan. Amaia, zeuzotan gaude? Bueno, hau da Arnabutkoi bebek auzua, Europako partian, eta parian dakaguna Asia da. Bai. Zirrara sortzen du, ez? Toki honek. Bai, kriston mugimendua hau, arrantzaliak, gero ferria pasatzen dira, barko handixak, danetikan, bai. Ohikoa da, horrelako egun batez hainbeste jende topatzea, egunerokotasunean beti egoten da arrantzalez beteta. Bai, erokorrean, eta batez beguraldi hona datorrenean, hau bete itzen da. Eta gero gabian, jendia etortzen da beraien aulkiekin, eta hemen, zehose eratera, eta... Eta beste aldeaz gozatzera. Bai, hori da. Nolakoa da beste aldea? Nik esango neban, alde hau, dala gehixo tema business, lan itxeko aldia eta Asiako aldia dala gehiago familiarragoa, bizitzeko lasaiagoa. Eta era berean, kolpe batez, bista kolpe batez, begiratzen baldin badugu ingurura, etxe pila bat ikusten dira, ez? Etxe txikitxo pila bat, bi zubiak, desente simbolikoa da, ez? Bi zubi izatea. Zenbat dauz, zeharkatzeko? Guztira dauz 3 zubi. Hau da, horko hori da Lelena, bigarrena, eta 3. da Aluntzo. Jende asko ibiltzen da, zubietatik, kolapsatuta egoten dira? Bai. Batez be arratzaldietan eta goizietan. Esan bezala, kolpe batez begiratzen jarraitzen baldin badugu, mezkita bat berriz ere parez pare, haundia, oso haundia. Bai, mezkita hori da Turkiako handizena, eta aurreko urtean, eroindala 2 urte inaugurau zen, eta, bueno, da, impresionantia barrura jutia kriston biztak, eta, bai, ostentosuan, nik esango nagoen dela. Erlijioak presentzia handia dauka Istanbulen. Edifizioetan, mezkitaz beteta dago, edifizioetan oso argi geratzen da, ez? Zenbat mezkita ikusten dituzun, benetan badaukala pixa handia. Zuk zelan bizi duzu? Oso presente dago, ez azkenean auzo guztietan beti dago mezkita bat, ez? Beti entzuten duzu llamada, orduan egunerokotasunean, bai... 5 aldiz gertatzen da, ez? Egunean zehar. Bai, 5 aldiz mezkita bakoitzetik. Bai, dana batera. Orduan beti entzuten duzu, ez? Azkenean, ohitxuten zara, etxean zauzenean da pixkat de fondo moduan, ez? Baina beti dau presente. Nolakoa da erlijioa horren presente duen leku batean bizitzea? Egunerokotasunean, ez dizu hainbeste afektatzen, ero ez dozu hainbeste bizitzen, zentzu hortan, nahi badozu bai, praktikatzen badozu bai, aukera da kasu. Eta segun nun bizizaren ze hausotan, erlijioa gongo da presentia, ero ez. Eta hon, eukidogu Ramadan, eta bai sentitzen dozu xarma hori, ez? Ordutegiak aldatzen dira, restaurantiak itxita egoten dira, ez duzu jendia ikusten eraten, ero restaurantietan jaten. Eta pixka respetua gaitxiko gaizuk ez dozu itzen, zona baten baldin bada gehiago konservadoragoa, esoaz restaurantietara jatera edo kaletikan esoaz zura eraten, pixka respetua gaitxik. Gauza horiek bai bizitzen dira eta nire ustez politxa da, eta gero errezuak, errezu masiboak ikustia bai. Zenbat da, soldata bat, hemen minimoa? Zenbat kobratzen dute? Baina uste dauela 2.500 lira. 2.500 lira, 200 euro. Bai. 200 euro inguru, minimoa. Bai. Baina egia esan, ezin da berez konparatu, esan nahi dut, gure joera oso handia da, ez? Esatera, hau baldin bada balio duena, egingo dut zati ez dakitzen bat, eta aterako dut eurotan zenbadan. Baina berez ezin da logika horrekin planteatu. Hasieran iban eguan, euroetan hau ez dakizen bada, baina eske on ja ez dakazentzurik. Nila nahu
Zentratuta liretan. Lira, bai. Eta gainera lira oso aldakorra da. Inflazioaren kontuarekin gora eta bera dijoa etengabe. Bai, hori hasieran heldu nintzanean enintzan konturatzen, baina gero ja denbora pasatzen danean eta zure soldata liretan danean, bai, dan aldatzen da, inflazioa urtero gauzak igotzen dira, baina zure soldata ez bada proportzioan igotzen, beti zabiz hor tiraka eta bai, oso aldakorra da, inestablia eta... Zer egiten duzu diru aurrezteko? O aurreztu alizateko edo... Bai, aurreztu alizateko, zeintzuk dira formulak? Bueno, orokorrean, eta nik ezagutzen dut jendia bai da, liretan dakasunean soldata, euroetara aldatu. Ikusten duzu, behiratu behar duzu euroa zelan dagoen. Euroaren balioa delako... Bai. Ez delako hainbeste aldatzen. Bai, eta behiratu behar duzu kanbioa zelan dagoen eta aldatzen duzu. Eta gero bai, urrea erosten da, aldatzen duzu urrera. Eta hor, aldatzen denbora guztian, behiratu behar duzu kanbioa zelan dagoen, notiziak ikusi, zelan dagoen... Batez ere aldakorrak ez diren baloreengatik aldatzen duzu dirua, edo hortan saiatzen zarete. Bai. Asia eta Europa artean gaudela, Europan diren privilegio horietatik nolako begirada da. Zuk daukazuna eta zuk sortzen duzuna herrialdean. Bai, orokorrean, basatzen duzunean Europatizatu zela, beti da, eta zeitzen duzu hemen, zeba etorri zara, ez? Guk nahi dugu jun horra, zeitzen duzu hemen, hemen dana gaizki dau, badakate pixkat idealizauta Europa, zentzu hortan. Eta batez be, gazte askok nahi dute atzerrira, Europara, estatu batuetara jun ikasketak itzera, eta gero hor lan atopatzeko, bisatua eukitzeko, eta badau tendentzia hori orokorrean. Idealizatua dutela esaten duzunean, zer esan nahi duzu? Bai, beti dau tendentzia hori esateko, eske Turkian dana gaizki dau, Turkia ekonomia, Turkian gobernua, religioa, eta nik ulertzen dut, zentzu hortan, oso inestablia da, eta baditzu bere gauza txarrak, baina bere gauza honak bai. Baina igual bai dakate idea hori Europan dana arazo horiek ez dauzela, eta nik idealizauta zentzu hortan. Zer da adibidez, hemen egun gris bat daukasunean, alaitzen zaituena? Kalera urtetzia, gona urtetzia, paseo bat ematera urtetzia, alaitutzen ez da, izo zonda. Beti dago jendea, kalean? Bai, beti dago ambientia, beti dago zehose hitzeko, beti dago zehose ikusteko, bai. Honek, lasaitu itzen ez da. Zein? Pistak, adibidez, bosforuak, paseo bat emateak. Honek lasaitzen zaitu? Gauzak argitu itzen ditu. Geratu beharko bazenu Istanbuleko zerbaitekin, zer da zurekin beti eramango duzuna? Bai, batez be, ona heldu nintzanean jendiak zelan lagundu zoztan, lagunen familiak, lagunen lagunak, jendiak orokorrean, bai, zelan beti laguntzeko prest egon dana. Eta topatu izan duzu hemen zerbait badakizuna bizitzan aurrerantzean beharko duzula? Tontakeri bat bada ere, te bat, txaboi bat, usain bat. Adibidez, ezin do jantzi hor zer gozua te barik. Oina behar duzutea. Bai, hobeto sartzen da. Hemendik urte batzuetara non ikusten duzu zure burua? Hemen? Nik uste bai. Asia aldean agian? Bai, Asian bai. Zalantzarik ez deko zu hortan, Bai, ja plana dakagu, badakagu dana planeauta Asiara juteko. Zergatik? Pixkat kaosetik urtetzeko. Bai, ze bizi izan gara hemen 2 urtez eta oso ondo egonda eta lanetik gertu, kriston ambiente asko, planak. Baina hon ja gure ingurua bai bestaldera mugitu da eta sentitzu dugu, gu bai. Ez egiten duzu, aldaketa kolektiboa, lagundanak bazoazte Asiara. Bai, izan da, ez dago planea baina holan izan du, bai. Bizitzak eraman zaituzte bestaldera. Bai. Eskerrik asko, Amaia. Zuei, plazerrat izan du.